Inguru hurbilean euskararen lekua zaindu behar dugu, jarrera egokiak eta euskara erabiltzeko aukerak eskaini. Oinarri on bat jarriko dugu hizkuntza ohiturei begira eta beraiek euskara edozein egoera eta harremanetan erabiltzera begira. Azken urte hauetan asko aurreratu dugu haur eta gazteen euskararen ezagutzari dagokionez. Zenbait eremutan haur eta gazte gehienek eta guztiek badakite euskaraz eta beste hainbatetan gero eta gehiago dira euskaraz dakitenak, baina erabilera beste kontu bada. Zer gertatzen da? Batzuetan gertatzen da, inguruneak oso erdaldunak direla eta erderarako joerak sortzen direla. Beste batzuetan, ez dakigu ondo zergatik, baina erderarako joera sortzen da haur eta gazteen artean. Zer egin dezakete familia euskaldunek horren aurrean? Esango nuke batez ere bi ardatz landu daitezkeela. Bata da etxe barruko erabilera. Aurrei, zenbat eta euskara gehiago egin eta norberak dakien ahalik eta ondoen erabili ezkero, aurroiek euskara aberatsa jasoko dute. Eta orduan aukera izango dute euskara hori nun nahi eta nornairekin erabili ahal izateko. Eta askotan gainera, erderarako joera izaten da, hitz bat nola esan ez dakigulako, molde bat nola esan behar den euskaraz ez dakigulako, horiek baldin badakizkite beraiek ez dute erderara jo beharko. Eta hori nola lortzen da? Hori lortzen da oso modu sinplean. Dakigun euskara hori erabiliz eta beraiekin batera dakigun hori hobetuz. Irakurriz, kantatuz, telebista edo pelikulak ikusiz. Euskarazko antzerki eta emanaldietara joanez eta bar. Hori egin ezkero aurrak ikusiko du etxeko ohiko hizkuntza euskara dela eta gainera euskara aberatsa jasoko du. Eta gero, landu behar duguna da aurren ingurunea. Beraiek ere parte hartu dezatela ahalik eta euskarazko ekitaldi, ekintza eta jarduera gehienetan. Horiek dira, etxetik kanpo kirola egiten baldin badute, musika edo kultura ekitaldietan parte hartzen baldin badute, horiek saiatu euskaraz izan daitezen. Modu horretan beraien ingurunea euskarazkoa izango da eta beraien ohiko hizkuntza euskara dela ikusiko dute eta gainera hori ingurunean hedatu eta zabaldu egingo dute. Beraz, badakizue, ahalik eta euskara gehien egin aur eta gazteekin. Zuen euskara ahalik eta gehien hobetu eta bermatu zuen aurrek euskara erabiliko dutela ingurunean, baita okindegira joaten direnean ere. Lau gara etxean, aita eta bi alaba, eta euskaraz bizi gara. Etxean euskaraz iten dugu, zorionez inguru euskalduna dekogu, amama eta aititek bai alde batetik eta bai bestetik be euskaldunek direz, eta euskaraz iten gauri eskolan be bai, orduan oso inguru euskaldunean bizi gara zorionez. Orduan nengonean ere euskaraz egiten genion, eta orain kaletikoa zenean, euskaraz kontatzen diogun nola goazen, edota zer egin behar dugun, nola dagoen kalea. Umeak hiztunak egitea nahi baditugu, guk beraiekin berba egiten dugu, eta batez be hori gauzak azalduz, sinonimoak esanez, gauzak hainbat aldiz esanez ez, eta beraiek entzuten dutena gutxinaka barneratzen dute. Eta gero bestalde abestiena da, hori oso aukera ona ez, beraiek disfrutatzen dute asko abestiekin eta. Egiten deuna da, oia jun baino leheno pixka ordua behidatzen egon, eta zaten aukeratu bakoitzak ipuntxo bat, eta sofanola jartzen geha, denak ilunpean edo horrela, eta bakoitzak aukeratutako ipuin batekin, adin desberdinetako ipuinak eta oso desberdinak izaten dira, eta biak bat alde bat eta gero bestea jarrita, eta ipuina irakurtzen da. Marrazkiak ikusten, ilustrazioak eta ere politak izaten dira, gero igual ipuinan gauza gehiore azaltzeko,